Euskara Bidea, Euskararen Nafar Institutua Nafarroa osoan zehar euskarazko jarduera eskainiko dituen kultur eskaintza oparoa antolatu du azadaren bitik abenduaren 8 bitarte, abenduaren 3an ospatuko dugun Euskararen nazioarteko egunarekin eta Nafarroaren egunarekin bat eginik. Gora gora fez, zikloak, beraz, departamentu honen lehentasunei erantzuten ematen die, Nafarroa osora eramaten dituelako kalitasteko euskarazko kultur edukiak denboran egonkortzeko asmoz. Eta edizio honetan, euskarazko ikuskizunak Nafarroako 45 herritara eramanen ditu. Mapan argita garbi ikusten da eskualde guztietan egonen garela. Euskara Bidearen eskumenen eta eginkizunen artean, euskararen sustapena eta euskarazko kultura jarduerak zabaltzea dagoenez, ziklo honen bidez, Nafarroako gobernuak euskarazko kultura eskaintza Nafarroako eskualde guztietara eramanen du, euskarak Nafarroako lurralde osoarentzat kohesio elementu gisa duen gizarte balioa nabarmenduz. Gora-gora fest kultur zikloak urtean zehar euskarazko jarduerarik antolatzen ez den herriei bereziki begiratu nahi die. Kultura zikloan, euskarazko 9 ikuskizun programatu dira. Aurrentzako ipuin kontaketak eta ipuin musikalak egonen dira, familia bestak, familientzako antzerkiak, dantza urbanoko masterklasak, bai eta gazteentzako antzerkiak ere besteak beste. Ikuskizun eta jarduera guztiak doakoak izango dira, beraz, herritarrak ikuskizun hauekin guztiekin gozatzera animatu nahi ditugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.